Teknologiak gero eta gehiago erabiliko ditugu gainerakoekin harremanak izateko. Sare sozialak presente daude gure inguruan, eta horrekin bizi izaten ikasi behar dugu. Hori dela eta ezin dugu debekua erabili hezkuntza estrategia gisa. Ahal den neurrian, izan ere, debekatutako guztia ere interesgarriagoa gertatzen da. Horrenbestez, sare sozialak naturaltasunez hartzea da lehendabiziko urratsa. Baina horrek ez du esan nahi ezin denik ezer egin. Sare sozialen aurrean bi estrategia bereiziko ditugu. Murriztailea sareen erruduntasun presuntzioan du oinarria eta hortaz debekuak justifikatzen ditu, baita sareok erabiltzeari mugak ipintze hutsa ere. Guraso gisa dugun rola kontrolatzailea eta zigortzailea izatera igarotzen da. Dena dela sarbide globalaren aroan estrategia horrek porrot egingo du. Ezin dezakegu ziurtatu inoiz eta inondik sareetan sartu ahal izango ez dutenik. Bigarren estrategia interesgarriagoa da, eraikitzailea, elementu virtualak eta fisikoak konbinatzen dituen mundu honetan gure rola bilatuz modu aktiboan parte harrarazten digu. Gure seme-alaben mundu soziala ezagutzeko beharretatik abiatuko gara eta distantzia egokian nola eta norekin erlazionatzen diren ikusiko dugu. Kontrola bigarren mailako elementua da. Baliteke noizbait beharrezkoa izatea, baina ez da ardatza. Ziurtatu behar dugu gure seme-alabek badakitela aldiro zer egin behar duten eta badakitela egoera tesoroso eta arriskutsu baten aurrean beren burua defendatzen ere. Baina estrategia horri heltzeko sare sozialek zer diren eta zertarako balio duten jakin behar dugu. Eta nola egingo dugu? Pentsa dezagun etxean esperientziadun pertsonak dauzkagula. Aprobetxa dezagun gure seme-alaben ezagutzak guk geuk ikasteko. Erakutsi diezaigutela sareak erabiltzen, nola funtzionatzen duten. Kontua ez da haiek baino gehiago jakitea, baina bai ordea gure interesa nabarmentzea. Agertoki digital hauetako portaeraz modu naturalean hitz egin behar dugu, mezu ulergarria, helerazita eta bizitza errealarekin analogiak eginda. Kalean ezezagunekin ez hitz egiteko esaten diogun moduan gomendatu behar diegu ezezagunak ez gaineratzeko beren kontuan, hau da arauak kalean bezalaxe errespetatzea. Esate baterako semaforoak gorri daudenean kalea gurutzatzen ez duten bezala, sekula ez dute inoren nortasuna sarean ordezkatu behar, ez da broma astunak egin ere sareetan. Seme-alaben babesa eduki, lehengusu helduagoen laguntza eskatu. Zure etxean sare sozialak erabili ohi dituen seme-alaba nagusiagorik izan ez gero, taktika ona izan liteke bere konpromisoa eta laguntza edukitzea. Ziurrenik jarrera ona izango du senide gazteagoaz online arduratzeko, kalean egiten duen bezalaxe. Esate baterako profila begiratzeko eska diezaiokegu edota lagun susmagarririk baote duen ikusteko esan, susmagarriak iruzkinengatik edota argazkiengatik. Ikastetxearen laguntza edukitzea ere babes interesgarria da. Batzuetan askoz ere eraginkorragoa izaten da ikasle helduagoek gaztexeagoekin solasaldi bat edukitzea, hainbat orduz helduekin hizketan aritzea baino. Arauak eta mugek presente egon behar dute bizitzaren gainerako alderdietan presente egoten diren bezalaxe. Adibidez, ez diogu txokolatea bakarri jaten uzten naiz eta badakigun txokolatea ez den txarra, edo etxera itzultzeko ordua ipintzen diogu, edota astebarruan telebista ikusteko ordutegi bat arautzen dugu. Era berean garrantzitsua da sare sozialei protagonismo bereziegia ez ematea, are garrantzitsuagoa ez bilakatzeko. Eta naiz eta a priori sare sozialek gehiegi erakarri ez agian gauza interesgarriak topatuko ditugu, ondoen egokitzen zaizun sare sozialarekin asmatzen baduzu. Baliteke zure seme-alabekin interes komun berriak topatzea. Anima zaitez. Sakatu hurrengoa botoia aurrera egiteko.